Oiz Eder Maio naiz, izatez kazetaria naiz, esataria baitare irratian, eta audiogile berrien proiektura aurkeztu nintzen, fikziozko istorio bat egin dut, istorio erreal baten oinarritutako fikziozko istorio bat. Nik aurkeztu dudan proiektua Sorginen euskara izenburua darama, eta esan genezake drama historikoa dela. Istorio pertsonal bada baitare, nire familian oinarritutako istorio bat delako, nire aitaren familia Pirineotakoa da, Nafar Pirineotakoa, Erronkarikoa, eta bertan euskara galdu zen euskalkia zegoen. Nire birramona izan zen azkenetariko bat euskara hori hitz egiten, ez nuen bera ezagutu, baina asko hitz egin didate berari buruz, eta hori abia puntu hartuta, egin dudana izan da euskara hartu eta sorginak. Oier Bravo naz, gidoigintzak hasi nuen, eta ikerkuntzan lan egiten du eta gidoi arloan normalean zinema eta seriak idazten ditut, baina kasu honetan audiofikzio baten idazketaren erronka mahai gainean jarri zen eta hortan nabil. Proiektua kontatzen du nola hirugarren mundu gerra eztanda egin eta gero ane gazte bat nola hartzen du bere kotxea eta ibilbide zehatz bat egiten du Sondikatik Mungiraino, eta bertan gertatzen diren gauzak kontatzen dira. Julen Godosa del Ortega naiz, Donostiarra. Komunikatzailea esango nuke, baina gero gustatzen zaite baita historiak idaztea eta nire kontakizunak publikoa diela idaztea, ez? Aspalditik nebilen taberna edo kokaleku konkretu baten inguruko istorio bat kontatu nahian, eta horren bestez otu zitzaidan Bordatxo taberna izeneko proiektu hau Euskal Herriko taberna tradizional baten inguruko kontakizuna burutzea. Bertan herritar guztiak biltzen direlako, norberak bere bizipenak ditu, bere mundu ikuskera propioa, ideologia propioa ere bai. Bidean topatuko ditu hainbat eszenatoki eta egoerak. 4 kapitulu dira eta bertan kontatzen da kapitulu bakoitzan egoera zehatz bat eta denbora tarte bat, arratsaldetik hasten gara eta egun zentia joeten gara. Eta bertan entzuten dugu nola den eta nola aldatzen den mundua aneren perspektibatik eta zer gertatzen den aneren mundu errealan eta kotxean bereziki hirugarren mundu gerraren hasiera hontan. Mundu guztiak ezagutzen du Zurgarramurdiko Sorginen istorioa, baina ez da hain ezaguna Erronkariko Bidankotze herrian dagoen istorioa. Sorgin lurraldea da, Sorgin herria bezala ezagutzen da, orduan bi gauza horiek hartuta Sorginen euskara sortu dut. Istorioa da, gaur egungo neska bat, iraganera bidaiatzen du, ezagutzen ez zuen amona ezagutzen du gaztetan, eta hor ikusten du pixkat bere istorio familiarra, nodi datorren dana, Sorginen boterea da kultura bizirik mantentzea euskara. Eta hau da pixkat, nire barnean zegoen zerbait, orduan da pixkat biluztea, ez da, nire arima biluztea proiektu honetan. Taberna ixtea arden honetan, edo bertako jabea jubilatzea arden honetan, belaunaldi aldaketa hori egiteko ezintasuna bultzatuta, multinazional bat hurbiltzen zaio, eskainiz, lokal hori erostea, janari azkareko beste establezimendu bat jartzeko, baina horrek noski gatazka handia suposatzen du herrian, herriak berak erabaki beharko du, Bordatxoekin zer egin, eta erabaki horrek noski haien etorkizunari baldintzatuko du. Sentituko dugu, entzulek sentituko dute, tabernan bertan daudela, eta haiekin, horko pertsonaiekin zuzenean hitz egiteko aukera izango dutela, eta haien elkarrizketaren arabera sumatuko dute, istorioa nondik doa joan, eta tabernaren etorkizuna zein izango den. Deialdi honetan parte hartzea oso emankorra izan da, audiofikzio bat ez da idaztea ez da gauza makala, eta Ulu Media eta Bakalera eta ITBren laguntza izatea hau aurrera eramateko oso baliagarria izan da, idazketa oso intentzio izan da, eta oso polita da sinopsi batetik gidoi batera ikustea prozesu hori. Niretzako oso importante izan da audiogile berriak programan parte hartzea,
Zeren industria honetara dedikatu nahi dugunok oso ohituta gaude ezezkoa jasotzea. Oso eskertuta nago programa honetan parte hartzeagatik, ezagutzen ez nuen esparru bat esploratzeko aukera izan dut, soinu fikzioen mundua. Nik uste soinuak baduela entzulearekiko tratu horizontalago bat, demokratikoago bat, esango ez genuke de baita. Eta egia esan, izugarri ikasi programa honetan, eta oso eskertuta nago, noski. Oso pozik nago, oso ondo pasa dut, asko disfrutatu dut prozesuan, idazketa prozesuan. Baita ere nire familiarekin konektatzeko aukera eman dit, aitari galdera asko egin dizkiot, asko disfrutatu dut, eta oso pozik nago emaitzarekin, beraz, ehuneko ehun, pozik.